Venga. Kaixo. Aizue, sekulako goza daukat. Zergaitik ez goaz zerbait erostera. Baina urnietan bat dago komertziori janari erosteko. Ia, guretan ez dago komertziori janari erosteko. Beste herri batera joan beharko gara. Gainera guretzat nera bentzat oso zaila da produktu horiek eskuratzea. Koitxa erabiltzea ezinezkoa baitugu. Ainiko jendearentzat ere erosoagoa izango litzateke bertako produktuak erostea. Bere garaian, komertzia gustatu bagenu, orain ez ginen egoera honetan, ondo? Oraindik ere algabiltza, egoera horreri bira emateko. Kaixo. Epa! Izugarrizko gozea daukat. Zergaitik ez goaz zerbait erostera? Noski, goazen ba. Hauxe, bera. Bale. Jaitsi zaitez palkutik momentutxo batez, tartu lekuan lagunen artean. Begira iguzu denoi zuzen begitara, azalpen ugari zor dizkiguzutan. Esaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea.